Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Elo herrira hurbildu gara. Elo mendi inguruan ibilbide bat egingo dugu. Zirkularra izango da eta 8 kilometro egingo ditugu guztira. 400 metro desnibel positibo izango dugu. Hemendik 8 kilometrotako ibilbidea egin eta gaurkoan gainera korrika egingo dugu. Horregatik, txalekoa, oinetako egokiak ipini eta gure ibilbidea hasiko dugu. Hemendik herritik kilometro batera izango da gure abia puntua. Elo mendi Alaitz mendilerroan aurkitzen den 1289 metro dituen Nafarroako mendia da. Elo herriaren gainean aurkitzen da. Nafarroako leku askotatik da ikusgai, bere tontorrean antena nagusi delarik. Gu Elo herritik hasi eta mendi osoa inguratuko dugu, 10 kilometro osatuz. Eta hegoaldean naiz iparraldean dauden bistaz gozatzeko aukera izanik. Ibilbide bikaina da, familiakin eta umeekin egiteko erraza eta laburra egiten baita. Bidean aberekin elkartuko gara, eta Alaitz mendilerroak eskaintzen dizkigun ikuspegietaz gozatzeko aukera izango dugu. Zer esanik ez, Elo herriak eskaintzen digun Erdi Aroko gazteluaz disfrutatzeko aukera ere. Abia puntura heldu baino lehen, zubia pasatu eta hemen Done Jakue bidea pasatzen bide bat ikusi dugu. Baina gu gure abia puntura joango gara. Egunon lagunak, gaur Elo mendira hurbildu gara. Hementxe, Elo mendi, Iruñetik oso hurbil dagoen mendia da, Elortz ibarrean. Hementxe, ikus dezakegu bere forma bitxiarekin, iaia triangelu ekilateroaren formarekin, eta haren berdetasuna oraingo udaberri partean. Oso berezia da, bere alboan duen diabluaren lepoa eta bisita merezi duena. Bere igoera nahiko malkartsua da eta hemen Nafarroaren pixkat erdialdean ardatz bezala ikusten den mendi honen natura eta animalia zein landaria hurbiltzeko nahiarekin hurbildu gara gaur Elo mendira. Gaur pixkat, odeitsua dago bere tontorrean, baina segurazki gerosiago oskarbi geldituko dela. Ongi etorriak eta mila esker arretagatik. Hasi dugu Elo mendiren igoera eta hemen badakagu perspektiba polit bat bere landaredia eta bere estrukturaren ingurukoa. Lehendabiziko altueretan baditugu gure soroak, behar ditugunak, eta gure klimak permititzen edo ahalbidetzen duen gariarekin. Interesatzen zait ikustea, beti inguruan, haren perimetroan eta hemen ere, herrian ere, nola askotan
bai Nafarroan, bai Euskal Herrian mantentzen dugula perimetro honen pixkat landaredi naturalak edo silvestreak edo basatiak. Horrek ematen die gure ekosistemei olako berezitasuna. Pentsa ezaztue, gure soroak pixkat homogenoak eta pixkat aldaketa horiek gabe, bakarrik monokultibo edo bioaniztasuna oso baxua izango zela. Horrek ematen digu, hementxe, iaia, bai Euskal Herrian zen Iberiar peninsulan pixkat mantentzen dugula bioaniztasun hori eta haren funtsa handia bada heterogeneitate hori. Ez dela guztia soroa, baizik eta baditugula partxeak bai perimetroan, bai askotan erdialdean, eta horrek mantentzen ditu adibidez eperrak, mantentzen ditu kontroladore biologikoak oso mesedegarriak direla gure soroetarako eta gure bizimodurako. Pixkanaka igotzen badoaz, oso ongi ikusten da, nolaia, agian maldagien daukaten mendiak edo maldak, ja ez direla kultibatzen, eta ja badakagola suzesio potentzialaren pixkat fase aurrerago bat. Ja baditugu zuaiskak, eta pixkat berdetasun hori basatitzen doa, garatzen doa baso bateraino. Eta goiko parteetan potentzial handiko edo ukitu gabeko edo oso landu gabeko lekuak haitzen ondoan eta artadi naturalak izango genituzke. Hori da, Elomendi mendiari dagokion landaredia, haren hemengo malden orientazioa eta altueraren gatik, ezetasunaren gatik. Apurka, goruntz egingo dugu eta ezaugarri horiek pixkat ikusten dira Elomendi mendian igotzen gare dugunean. Elomendi mendia bada bista oso ezberdina dituen mendia bere zirkunferentzian edo bere bidea ematen diogunean. Hasieran, iparralderuntz, baditugu soroak, larreak eta Arangurengo zerra ere. Hementxe, justo gauden puntuan, Elomendi eta Alaitz mendizerraren mugan, hemen ikus dezakegu oso esanguratsua den eta Elomendi igoeraren edo biraren leku polita den mendebaldeko Deabruko sakana. Hementxe baso polita eta urak hemen pixkat indartsu jaisten da hola ekaitzeko egunetan. Eneatzean ere, Alaitz mendizerrako parke eoliko esperimentala eta inguratzen dugu, buelta emanez, eta gero hortikan ikusi dezakegu Baldorba, Baiara eta bestaldera ego ekialderuntz, Izko mendizerra eta Ibargoitiko Baiara. Hemendik, Elomendi edo Monrealeko igak badugolako itxura puntaduna eta asko igotzen da metro gutxitan. Horrek ahalbidetzen digu bista izugarriak eukitzeko altuerako metro gutxitan. Jarraituko dugu bidea. Bueno, hemen Elomendin beste leku askotan bezala, baditugu ingurumena eta meteorologiaren arloko neurketara egiten diren kasuntan pluviometro bat. Nafarroan, sakabanaturik, baditugu meteorologian neurtzen dituzten
zenbat estazio, 3 eremutan, bai trafikon, bai Nafar gobernuan eta bai Espainiako Meteorologia Agentziak egiten dutena da pixkat haien kabuz, askotan bolondresekin edo voluntarioekin egunero, bai temperaturaren datuak, zein haize datuak askotan manualak izaten dira, beste batzuk informatizatua daude, eta datu horiek egunero maksimoak, minimoak, prezipitazioa, eta datu oso importantea bai gure nekazaritzarentzat edo bai gure aixiaren denbora pixkat antolatzeko eta prebizio edo prebizioek eman dituzten datuak pixkat konprobatzeko gero ondorio bezala, ez modeloak egin alizateko. Importantea da, sare hau pixkat errespetatzea eta jakitea pixkat horrela egiten dela zientzia eta prebizioa. Horrela agian pertsona batek arduratu dezake eta urteak egon egunero datu horiek bai gizartearentzat eta zientziarentzat pixkat denbora eta ingurumenaren aldaketak eta aztergai bihurtzeko eta datu horiek denontzat pixkat lan hori burutu ahal izateko. Importantea da. Gaur, Elo herrian gaude. Elo, baita Monreal bezala ezagutzen dugun herria, Iga edo Elomendiren oinetan kokatuta dago, eta berez herri hau beti lotura zuzena edo lotura handia izan du Nafarroko erresumarekin, Nafarroko erregeekin. Hemen berriz, bazaukaten gaztelu bat, menditxontxor batean, gaztelu hontan egunak edo asteak pasatzen zituen, bere zeizan eta ibiltzen ziren erregeak hemengo inguruetan, batez ere Elo mendian edo Igan, eta gero baita solasteko gara zein den berez mendi honen izena, ea Iga den edo Elo mendi. Gaur egun, Elo herriak 461 biztanle ditu, baina Erdi Aroan garrantzia handiko herria zen. Erran bezala, Nafarroko erregek hemen zaukaten bere gaztelua, honat etortzen ziren izetzera, eta gainera, Antxo Azkarrak adibidez, babes berezia eman zion herriari. Eman zizkion foruak, baita ere Doneiako bidea, Aragoiko Doneiako bidea hemendik pasatzen da. Tamalez, Nafarroko konkistan eta hurrengo urteetan, bai gaztelua eta bai herria inguratzen zituen harresiak suntsitu egin zituzten. Hemen atzean, errepidea utzi eta bigurutzean eskuinera hartu dugu. Hemendik pista zuzen jarraitzen ari gara. Poliki-poliki, maldan gora gagoaz.
Gure ibilbidearekin jarraitzen, oraintxe bertan Pinuditatik atera gara. Eta bistak ikusteko aukera ditugu. Hemen atzean, Izaga daukagu. Eta gainera gaurko egunean, eguzkitsua izanik, Pirinioak ikusteko aukera daukagu. Poliki-poliki, Malangora jarraituko dugu. Tontorrera, iritsi gabe. Gogoratu, zirkularra osatuko dugula, baina mendia inguratu egingo dugula. Bagoaz. Ibilbidearen erdia heldu gara eta pista jarraitzen dugu. Ikusten duzuenez, lehen argitasuna genuen eta orain bapatean baso txiki batean sartu gara. Hemen ere pagoak eta guzti ikusi ditzakegu. Jarraituko dugu biderarekin. Erreka batera iritsi gara. Hemen atzeko partean, metro batzuk atzera, ezkerreko bidea hartuko dugu hito batek markatuta. Eta hemen behin errekara iristean ere, hemen atzeko hitua markatuta dagoena ezkerretara hartuko dugu. Bueno, ibilbidearen erdian gutxi gorera apurtxo bat gehiago gaude. Guztira, esan dugu 8 kilometro zirela, 4. kilometroan gaude. Beste erdia geratzen zaigu. Beraz, jarraituko dugu. Elomendiko inguruan, hementxe daukagun ibaia, Elortzibarren, Elortz ibaia da, beste errekatxo batzuekin, baina Elortz ibaia bada agian hemen Iruñi herrian eta Nafarroaren erdiko baiaren pixkat daukagun altxor txiki bat. Hementxe bere izaera edo bere orografia berezia, ze Elortz ibaia badago pixkatola enkajaturi bezala. Bere ibai hartzeak, pixkat garia eta nekazaria pixka mantendu egin du ibai hartzeko protekzioa, eta hortxe, hor azpikaldean, mantendu izan dira hemen Nafarroan baditugun espezie altxor desente. Adibidez, gure desagertzeko zorian, desagertzeko arrisku kritikoan dagoen bisoi europarra, igaraba eta kastoreak hemen ikusgai ditugu, dakizuten bezala, ugaztunak ikustea beti zaila da, baina saiatuko gara saio honetan beste batzuetan bezala, haien aztarnak ikusten. Elortz ibaia badu erregimen mediterraneo bezalako ibai bat denez, orain udaberri eta uda partean bere ur emaria txikia da, baina askotan ekaitzen eta prezipitazioaren arabera, hemen ikusgai dugun bezala, lokatzak eta buztinak mugitu egiten dira. Hoixe bada, Iruñi herrian daukagun pixkat geologiaren adieraztasun bat, ez? Buztin horiek mugitu egiten dira, eta askotan gure ibaiak olako marroixka kolorearekin jaisten dira prezipitazio hauen ondoren. Ere, ikus dezakegu, hementxe, hene ezkerrean, bai adarrak badaudela, eta askotan leku hauek dira, edo deposito alubial hauek dira, pixkat beste animalien etxeak eta babesleku.
Askotan leku hauek bakarrik gure zubiak pixkat tapoiatu egiten dira, eta ez da beharrezkoa material hau ibai guztietatik kentzea. Bakarrik zubi horietan agian zulo horiek pixkat tapoiatu egiten direna, horrela horiek kentzearekin da nahikoa pixkat arazorik ez izateko, gizakiok beste uremari edo beste ekaitzen pixkat tapoioirek pixka saiesteko, baina ibai ertzeko leku bereziak dira hauek eta gure animalien bioaniztasuna pixkat mantendu dezakegu leku hauek haien eremu basatietan mantenduz. Hemen ikus dezakegun beste gauza bada, hemen zintzilikaturik daukagun plastikoa, hori bai ardura izango beharko genukeela, pixkat plastiko horiek kontutan hartu eta gure posible denean pixkat naturatik kentzea, ze ibai ertzeak askotan izaten ohi dira araztegi moduan funtzionatzen duten eskuak. Hementxe adar hauek mantendu edo kendu egin dute uri-zuri horietatik hondakin solido hauek, eta poliki-poliki apurtzen joango dira, bai eguzkia zein haizea eta temperaturaren ondorioz, eta txikitu egingo dira eta baliteke betirako gure naturan geratzea. Hemendikan kentzea eta pixkat haien erabilera murriztea edo batez ere ardura izatea hondakin hauek gero gure naturan egongo direla eta pena merezi duen edo beste modu batez gauzak egiteko posibilitatea pixkat ikustea edo saiatzea. Elortzi ibaia bada hemen Nafarroan daukagun altxor txiki bat, gainera oso ez ezaguna. Esaterako, hemen, adibide batean, 5 metro karratuko ibai honen azaleran, begira zer aurki dezakegun asko bilatu gabe. Fijatzen bagara, hementxe badaukagu igarabaren aztarnak. Hauek, haren kakak izango lirateke eta ikus dezakegun bezala, gorri daude. Horrek esan nahi du, karramarro amerikarraz elikatu egin dela. Gainera, badaukagu freskoak eta zarrak, beraz, hemendikan maizetan pasatu egiten da. Honen inguruan, begira, zer daukagun hemen. Apo txikitxo bat, ibai ertzearen ondoren. Igarabak ikusiko balu, bereak egingo zuen. Hementxe dago, lasai-lasai, bere goizaz disfrutatzen. Igarabak ikusiko balu, segurazki buelta emango lioke haren azalera, ze pixkat kutsakorra da. Badaka holako pozoin txikitxo bat. Horrela, buelta emango du eta jango luke. Aldiz, bestaldean, begira ze aztarnak aurkitzen ditugun. Bai hemen, baian. Badakagu sahats txikitxo bat eta hortxe kastoreak bere lanak egin ditu. Egin duena da, pixkat, oskada bakoitzeko, kastoreek egiten dutena da, betik, haien aginekin, betik, lantzen dute zura. Hemen ikusten dira, agin horien tamaina. Tamaina horien bidez, jakin dezakegu ea kumeak edo helduak diren. Bakarrik neurtu beharko genituzke, agin hauen tamaina. Beitu, oskada bakoitzeko zerolako zura puskak botatzen dituen. Fijatzen bazarete, pixkat 5 metro hauen inguruan, badaukagu putzu bat, urjauzi txikitxo bat, eta ibai ertz ezberdinak. Bai harriekin, bai olako espaloi handiarekin, hori da gure Elortz ibaiaren ezaugarri batzuk. Haren mikroekosistemak. Oso importantea da gure animalientzat mikroekosistema horiek eta lasaitasun hori mantentzea. Eta Elortz ibaiak badu. 5 metrotan baditu 2 ugaztu berezi eta gure lagun txiki hau
hemen patxadaz dagoena. Hemen dugu Pablo Loron, zizurtarra, baita Mendi Federazioan lan egiten duena, edo ibilbideak markatzen, ez da? Lana da, baina ez. Lana, baina ez. Sokatzapeko lana. Hori da, ez? Hori da. Eta, berez, hemen Iruñerrian bizi zara, hemen Iruñerrian ikusten ditugu hainbat mendi, berez mendiz inguratuta gaude, alde batetik badaukagu bai Ezkaba, baita ere hemen daukagu bai Irurtzun aldera eta baitu hainbat mendi, gero baita hemen Erreniega, eta segurazki ere Iruñeko zoko guztietatik ikusten den mendia, Laiga edo Elomendi. Nola du izena? Hor da koska, hor da handia. Zer da, Iga, Elomendi, Elo herria da, Iga mendia da. Hori Mikel Baskovi dien bezala. Iga euskal jatorria badauka eta Iga mendia, Iga, besterik ez. Batzuk erraten dute hori, Iga bai, ematen du pikua, piko aldean delako, piko itxura eta pikua, eta euskaraz, erderaz Iga, eta Iga bada, Mikel Baskoviren arabera, bada bere jatorria euskalduna da, eta bere izena. Orduan Iga ez da hitz erdalduna, baizik eta bai euskaraz badaukagu hitz bat, Iga, eta berriz Elo herria. Elo herria. Gaur egun erdaraz baita Monreal izena duena. Monreal izena duena. Eta orduan Elo mendia izanen zen olako hitz berria erran dezakegu. Hala ematen du. Hombre, solapeine erretebetarako badago Eltzu mendi. Eltzu mendi. Eltzu izanen da zibiozki toponimoren bat eta mendia. Aitan ginarreba, solapengoa da eta beti elmendi. Elmendi. Erderaz, elmendi. Hala da. Eta mendi hau, egierran, badauka aloko presentzia, Iruñerrian. Presentzia, antenak goian ditu antena pila, badauka bere errepidea, oso humanentziatea dago, alde horretatik orduan itxusia da. Itxusia da alde horretatik. Baina badauka bere altuera, 1.200 metro. Izaga haratago dago, ekialdeago dago, baitu gehiago. Baina, leku polita, leku derra, inguruak eta pinoek ikusteko. Berez, mendi hau gainera historian zehar baita izan du bere garrantzia, ezakit gotorlekurik edo egon zen gainean, baina bai badirudi Nafarroko erregaren lurra zela bezala, ez? Berak ehizan eta ibiltzeko, eta gaur egun berriz baita mendizale eta ez mendizale bakarrik, naski baita bizikletan eta ibiltzen direnak eta ahondiz joaten dira, ezta? Bai, errandu dudan bezala, badago errepidea bezki dago, baina, jendeetan da txirrendua zebiltzeko, gero, oinez joateko, badago, buelta polita, Igaren ingura emeten da buelta, edo ohiko bidean, Elotik igotzen den bidea, edo beste aldetikan, buelta eman ekialdetik, Diablo Zulo errateateko hango arroian egiten da arroia eitziera, hemen ondoan, Iruñaren ondoan, batzuk agian ez dute jakin, baina hemen ondoan dago. Bilatzen ditugu aloko lekuak beste herrialde batzuetan, hemen ondoan egiten dira. Pagadi ederrak dira, bestaldean, orduan, baditu, eta atxitekan igoera erraten duten bezala teknika. Eta gradu zaileko igoera, baina, eskua behar dira igotzeko. Ez dela bakarrik menditontorra, bezik eta baita inguruan ere aurkitzen ditugu hainbat paraje eta hainbat leku ederrak ere. Bai. Leku ederrak eta, gaur egun leku ederrak, ederrak dira. Aletz mendizerra ondoan dago eta ezaguna da ingurukoi, Baldizarbe ondoan dago, Tiebas, Campanas, herri horietatik beti gustatu dute mendea, tamalez, alestetik badira arrobiak eta ikusten dira alako oskadak mendian, baina badira kobazuloak, Gerendien da herria, handikan meiru zuloa edo meiru kobazuloa badago, eta badago alako muino bat oso txikia, gurutxe gain, eta ez du 1000 metro gutxiago, 100 metro, eta igora polita, eta handikan Pirinio ikusten dira. Batzutan bilatzen dugu alako mendi altuak edo, eta ondoan alako lakarrin, ez dago hemen, badago ipar-ekialdean, Iruñerren, eta alako mendi txikia, apala, humila eta kriston begi biztak.
Berez, gainera, igatik, iaia Nafarroa osoa ikusko da. Nafarroa osoa? Iaia, hortxe, baino egia da. Bueno, Nafarroa osoa eta inguruko herrialdeak. Bai, Monkaio eta Trabi ikusten da, Joa erraldean, Unzueko aitza, eta gero, Elon bazegoen gaztelua. Elon, Nafarroa erresuma garaian, konkista horretikan bazegoen gaztelua. Unzuen, bazegoen gaztelua. Handik ere ikusten da Usue. Hori. Hortan, handikan Nafarroa, Ego Nafarroa ikusten zen eta mantentzen zen eta ikuskatzen eta babesten zen. Da zerbait gertatzen baldin bazen erraten zuten, bueno, Usue lasei baldin bazegoen, Nafarroa lasei zegoen. Halako gauzak erraten zuten. Gaina, berez baita, Baztango mendiek eta guzti ikusten dira. Gorra mendi ez, baina adibidez Saio, Artesiaga eta Erdiz eta inguruiek ere baita ikusten da. Egia da, hori gaina daukala olako piramide forma, ezta? Piramide forma eta orduan adierazgarria da, Johar bezala. Eta Belateko mendiak, Baztango mendiak, Bortxiriako mendiak, hemen, mendi inguruan gaude, ondoan, eta igatik begibizta derrak. Nik uste Izagakoak ere oso politak direla, Ezkabakoak, ezin mendikoak baina. Iga, beti izaten da tamalez, iga, badago antenak eta oso, baina leku ederra da. Igual horregatik jarritu zuten baita antenak. Horregatik. Estaltura handia dutelakoz, handikan. Baita, azken urteetan, baita kirol frogak egin dira, ezta? Inguruan aski laizterketak eta egin dira. Bazakite oraindik ere jarraitzen diren olako laizterketak edo olako kirol frogak ospatzen? Bai, mantentzen dute, baina ez duten beste arrakasta. Lehen bazuten, hasiera batean, orain edozein lekutan hemen ere Galarren, Herrinagoko igora egiten dute, orain ja, badira trail eta gero, eta gehiago, mantentzen dira. Eta zer kompetentzia? Kompetentzia, baina, badago guztientako lekua eta guztientako lasterketak. Bai. Mila esker, Pablo, jarrituko dugu pixka baita hemen Elo herria ezagutzen, eta baita ere, erran bezala, bai mendiko ikuspegiak, mendia naiz eta antenak eta errepidea eta eduki, hala ere, oraindik ere mendi ederra da, eta noski hemen daukagun herria ere ikaragarri ederra da. Mila esker. Mila esker. Izanagatik, eta hurrengora arte. Hemen geldiunotxo bat egingo dugu, hemendik bizta politak ditugu eta antena ikusten dugu, Elomendiko antena polita eta zirkularra bikaina oraingoz. Hemen, alaitz igotzeko bidegurutzean elkartu gara, eta gu ezkerreko parte hartuko dugu. Hemendik gure zirkularra osatuko dugu. Beraz, hemen, ura pixko batean eta gure bidearekin jarraituko dugu. Bi kilometro besterik ez zaizkigu falta gure helmugara heltzeko. Hemendik jarraitu, bide xidorra eta berehala errepidea helduko gara. Hemendik Elo herria ikusteko aukera daukagu, baita antenak ere bai. Jarraituko dugu, gogotsu gaude eta iristeko. Errepidea heldu gara, hemendik herrira kilometro eskas bat daukagu. Eta hemen parean, gaztelua, Nafarroko erreinua den egoitza zen Erdi Aroan. Egia esan, oso kuriosoa dirudi. Eta behian, informazio orokorra dagoen kartel bat daukagu. Besterik gabe, bukatuko dugu gure ibilbidearekin. Bagoaz!
Heldu gara gure hasierako puntura. Bukatu dugu gure gaurko zirkularra. 8 kilometro atera dira, 400 desnibel positiboarekin. Bidean barna denetarik izan dugu. Errepidean barna hasi dugu bidea, gero pista hartu dugu eta baso txiki batera heldu gara. Bertan, pagoak eta guzti ikusteko aukera izan dugu. Erreka bat ere pasa dugu. Eta hortik, aldapan gora, bidezidorren bitartez, antena edo goian, Elomendi tontorrean dagoen antena ikusteko aukera izan dugu. Bertatik, dena berantzko bide hartu dugu bidezidor batetik. Beraz, bukatu dugu gure gaurko bidea. Hurrengoan elkartuko gara. Bueno, igo gara pixka gehiago, hemen, Elomendi mendira, eta ja arteak pixkat behera gutxi ditugu, hemen ja aldaketa eman da, eta bai, nabaritzen den hotza eta ezertasunaren gatik landaredia aldatu egin da ere, hemen dakagu bai aritzak, bai ezpelak, eta pixkat ipar mendebalderuntz, pixkat oso nabarmena den itxas ezetasunaren influenzia dakarren haize horrekin, landaredia ere hemen Elomendin aldatu egiten da eremu hortan, esan bezala ipar mendebaldean. Hortxe ja, pagadia ditugu, eta mendik hegoalderuntz, ja Nafarroan, oso leku gutxitan aurkituko ditugu pagadi horiek. Ze hemendik iparralderuntz banatzen dira, edo tipikoa dira, gure mendi eta baina hemendik bera, edo hemendik hegoalderuntzia, sakabanatzen dira, eta bakarrik mendi tontor altuen eta leku edo ezagune txikitxoetan egoten dira. Eta egiten duen hotzarekin jarraituko dugu ibiltzen, bestela oztuko gara hemen. Bueno, gaur saiatu gara hemen Elomendiko natura pixkat zuen ganatzen. Tontorreraino igo gara, ea bidean zertxo bait polita ikus genezake, eta justo hemen gailurrean, mendi tontorrean, esan bezala, gaur beleño dakagu, eta haize langartsua dakagu ere. Polita da pista hemen Oskarbi dagoenean, eta gomendatzen dizuegu, batez ere, bai bide batea, zein momentu batzutan, agian igotzea, ze hemen digan Nafarroaren Elortz ibarraren eta Nafar ego eta iparraren pixkat bista polita dago gehien bat lainorik ez dagoenean. Orduan, espero dugu saioa gustatu izana, eta hurrengo batera arte.
Eta hementxe Eloko elizaren atarian bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.